Egunin zehar gure zereginetan gabiltzala, agian gu hartu gabe, askotan gertatzen da, muitzen dugun artikulazioetan, bai eskumuturra dela, ukondua dela, besua, lepua, gerrilla, belauna, txorkatila, artikulazioetan energia trabatzia. Berez hasieran meztu alako arazo handigan suposatzen, ze asko jugu, eta, beste era batean moldatzen ga, mino luzea hortikan, etorri jazke, hain honak ez gauzak, gaitzak. Zein da proposamena, ariketa sentzillo batekin, energia hoi muitu arazi, eta nola. Nola iten da. Proposamena hola da, hola zeharka ikusteko mugimendua, urko naz, zutik noz, oantxe neartikulazioetako energia trabatua do, ez, bale. Suposatuko, hola ingo nuke, adibidez, urko naz, zutik no, hemengo energia trabatua do, ez, suposatu baiezkoa dela. Hemen trabatua do, suposatu baiezkoa dela. Hau ni hain naziken, aurreka, suposatuko. Ingo genukena da, hartu arnasa, eta arnasa hartuta besua, luzatu gora, eta bestia bera, eta luzatu behartuta pixka, hau txiga bezer, arnasa eutxi. Alduten arte, bota, garri eskuak erdira, eta berriro gauza beha eskuak hola jarrita, arnasa hartu, eta hemen eutxi. Eta bota, iningo tarik eta, Ez da rekorrikan eusteko, Hola, irutan edo lain, eta gero, jakin egin duna gila nola do, urkona, zutikan noz, hemengo energia, adibidez galdera, hemengo energia libratu da, hemengo energia libratu da, no libratu azon, Bino, suposatu trabatu adonin, luzea gaitzik anta ez eukitzeko, rekurso erra da. Zein da proposamena? Ariketa hau txertatzia zure egunerokotasunin.